Javi Larra, eguerdion. Arratsaldeon. Tira, bazkalduta dagoeneko. Bai. Bazkaldu duzu eta bazoatz eguneroko ohiturari jarraituz. Betiko martxea. Urbiarako bueltatxo egitera. Bai. Zapatuan ere suposatzen dut, bertan izango zinela hortaz. Hane ginen bai. Zer moduz joan zen? Ba, oso polita. Egualdi txarra, eurisa goizian da, pentsauen ez dela torreko jendea, baina, bueno, Elisa beteta onzan da, ondo, jente neikua. Unkituta, ermita horrela bizi beteta ikusita? Bueno, aspaldizan ikusi bari beteta ez utzi, ez da aurten mesia, urtian bat, ja. Eta aurten horrekin bi, bestela utzi ni bakarrian. Hori da, ez da, San Inazio eguneko meza izaten da bakarrik gaur-gaurkoz. Eta gainontzean, ermita itxite egoten da urte osoan. Bai, itxite egoten da. Hor, jendia datorrenean eskaketan ikusteko, segun nungo adian, bueno, zabalduta irakutsi. Hemengoak baldin badia, domekan etorri bezeta. Eta, bueno, estrangeruak, izenak estrangeruak. Holandesak, amerikanuak. Ermita ikusteko eskatzen dutenak. Bai. Aha, interesa pizten die. Bai. Eta ze iruditzen zaie ikusitakoa? Politxa da, eta jode. Sorpresia, atia zabalduta ikusita, sorpresia hartzen dabe. Zela olek alako lekuan goizan. Bai. Zuk, Javi, lotura oso estua daukazu Urbiako baselizarekin, izan ere zuzara, bere mantenuaz, bere zaintzaz arduratzen zarena egunero aipatu moduan. Noiztik eta zer dela eta? Bueno, bestela hor taldetxo bat gauz, Taldetxo bat eta ni hor faten, igual, 16 bat urte, jubilauta gero. Eta, bueno, dana garbitzu, aste honetan gaina aiziakin botaben arrama pila bat, martezenean, gabia. Horri batu, txikitzu eta... Hori da, ez da, ermita barruan ez ezik, suposatzen dut, ermita inguruan ere egin beharreko lantxoak izango direla, ez da, hori eta zarduratzen zarete. Beti gainean omi da, garbitzu eta beti zaintzen. Beste laburakin da segidan azten dira tantana. Eta, bueno, taldetxo gauz da ondo. Ze egoeratan dago gaur egune ermita bera? Badauka horrela interbentzio serioagoren bat egiteko beharrik edo egoera honean aurkitzen? Ez, badaukan, teilatua arregla hogen, atia pebai barrixak eta oin ondo dago, Ondo ina dago, Horrek ez dago problemai. Ondo ina. Paetak, egurrak aldatu bai, dako zenduak, hasi zenian faten, orduan mesia beteta dut esan Elisa. Eta erdisa pastoriak. Aero pasuan dau, da jente asko ikusten da atia zabali eta sartzen zan. Gero kanpaia beba dau, diaritxeko eta... Pero bueno, hori ya se acabó. Ez dau emizai. Ez dau fraile. Gero eta gutxi hau. Hori ez dau cambio generazionali. Eta zuri, tokatu izan zaizu egunen baten ermitara igo eta bertan aurkitzea jaitsi ezinik geratu den mendizaleren bat lotan, edo zuzeu igo eta jaitsi ezinik bertan geratu behar izatea, anekdotarik izango duzu urteotan guztietan. Hore, problema baldin dauz, etorten dira ertzainako eruateko era. Baina etxatu gau, sekula bez, Ni behin, helikopteruan bera, saldixa sartateko emunda. Eta 15-16 urteotan ez duzu utxik egin? Ez. Inoiz? Bueno, utxa, bateginan urtean behin beste mendi batea, behin ohiru aldiz, bestela ez. Eta orduan txe baino bestela ez. Urte alber. Tokatuko zen bidea zaila egondako egunak makina bat izango ziren urteotan. Behin bakarri honi bueltia edurrakin, behin. Egunero fanda. Bide erdizan edurra egon ja onaino, eta arratzaldeko bostetan, eta ezin zan aiauro lehenko. Eta gero bueltaitxeko kontrola inbida, Bueltaitxeko. Ja, zeiretako inundau. Bestela ez, beti fan naiz. Urbiako ermita. Aita Lizarralderen ekimenez eraikia, 35.894 pezetako aurrekontuarekin. Zaldibian jaiotako Frantziskotarrak Segura, Zerain, Zegama eta Ibiazabalgo partzuergoen, Arabako, San Millan eta Asperrena herrien, eta Oñatiko eta Legazpiko udalen babesa eta laguntza izan zituen. Manolo Gibert arkitektuak idatzi zuen proiektua, eta denbora errekorrean bukatu zituzten lanak, 5 hilabete bakarrik behar izan zituzten. Enrique Uriarte kontratistak, Demetrio Goitia langile buruak eta kuadrilla neketsu batek gogor egin zuten lan Urbiako baseliza zerotik eraikitzeko. Legazpiko baserritarrek ere hartu zuten parte auzolanean. Inguruko hainbat enpresarik materiala eman zuten, eta harria Urbiakoa bertakoa erabili zuten.
David, leku zabala dauka, Urbiako baselizak, Arantzazuko santutegiko artxiboan ere, ez da? Mostra bat aukeratu duzu, mahairako, eta mostra oso txikia da. Bai, gutxura bera hemen 5% hola egongoa, guztira funtsak 3 kaja osatzen dute, eta hemen ikusten duguna azkenian da gutxura bera garaiko prentsagogarrak, argazkik, lehenengo mesetako akta liburuk, garaiko planok, argazkik, korrespondentzia, fakturak, apini bat denetatik. Hemen, dagoen dokumentu honetan esate baterako ikusten da nola Patrizio Etxebarriak doaintzan eman zuen baselizarako kanpaia, ez da? Baina etzen izan doaintza bakarra, beste batzu ere izan ziren esate baterako artistek egindakoak. Hor daukagu, Beobide Zumaiarraren aldareko Ama Birjinaren irudia, edota Inazio Zuloagak Ama Doloretakoaren olioa ere oparitu zuela, ez da? Baina bigarren hori, hain justu ere, ez dago, Urbian, hemen Arantzazuko santutegian baizik, zein da horren arrazoia? Bueno, esan duzu muan opari bat, Inazio Zuloagana, jendea animatzeko, diru emuteko ermita eraikitzeko. Baina, karo, azkenean hain baloreko erretaula edo bat zan, erabak izan hortik urte gutxita Arantzazura jaistea. Baina, asteburuan egindako urte hurren festa horretan, bertan izan da, ez da? Bai, erabak izan azkenean simbolo gisa edo moduan 100 urte eta gero berriz be gora eramate. Eta gaur ikusi dugu atzera ere bueltan dela berriz ere santutegian. Lehengo kontuetara eginez berriz ere, Reyes Korkostegi, Oñatiko alkate zela, Manuel Fraga Iribarne, orduko Turismo eta Komunikazio Ministroa, etorri zen Oñatira, eta Urbiara egindako bisitan, Aita Lasak ermitan batutakoak agurtzeko moduak utzi zuen anekdota ezaguna ere egin dena. Bueno, garaiko kronikek kontatzen da, baina azkenean lehenengo Aita Lasan hitz horrek izan zela, tenemos al excelentísimo señor ministro Fraga Iribarne y no menos excelentísimos señores pastores de Urbia. Kontatzen dena da, Eliz barruan zeuzen jentia zurrumurruk edo Fraga Iribarnei gustoko sakon hitz horrek. Azkenean berdintzen zegoelako ministro baten irudi edo hartzai xume batzatik da, azkenean anekdota gisa gelditu zen. Jakin, dakiguna da, Urbiako baselizaren inaugurazio egunean, kotxe batek lortu zuela, kotxe bakar batek bertara iristea. Konta iguzu, nondik eta nola? Bai, hau azkenean da, bai da, anekdotan ustot ez ezaguna. Kronikek diote, 1924ko iraian 28an, hemen Arantzazun gerturatu ziala 100 bat kotxe eta 20 autobus. Guztira 4.000 pertsona, hangoian. Eta bueno, bi kotxek hausatu ziala gora igotzen. Bat Araba aldetik eta bestia Arantzazutik. Gauza da, ez dakigula zela, gaur egun, igozan kotxe bakarra Arantzazutik hemendik atera zena. Egia da, David, Urbiako baseliza berezia dela, ez da? Halako ezaugarri dun ermitarik bada inguruotan Euskal Herrian? Ermitak izan bai, mendietan, baina halakorik? Bai, azkenean ermita oso berezi bada, ze elkartzen dago azkenean garaiko Arantzazu eta erlijio mundu hori 20. mende hasieran Euskal Herri mailan hasten zen mendizaletasun horrekin. Azkenean bi mundu horrek ermita horretan elkartu dira, eta Urbian, da horrek nik ustotik inola baita ermita behar berez. Eta bereziki esan nahi handikoa, Arantzazuko Frantziskotarrentzat. Bai, bereziki dago oso figura garrantzitsu bat, nahiko ahaztuta gaur egun, dela Jose Adriano Lizarralde Zaldibilarra, eta izan zen azkenean atzetik gonzala emaitzen eraikuntza bultzatzeko gauza danak prestatzen ez. Gogoratu bigu garai hartan, gutxi gora bera 30-40 hartzai bizitzen zirela Urbian, eta honen familiak, guztira 150 pertsona inguru. Eta karo, pertsona horreik igandero Arantzazura jaitsi behar izaten zuten mesan zutela. Beraz, Jose Adriano Lizarralden ideia izan zen bertan ermita bat eraikitzea, igandero pertsona hauek 150 pertsona inguru Arantzazura ez jaisteko
Mezen zutela jetxi beharrik ez izateko. Esan genezake hortaz, santutegiaren besoa dela, ezta? Bai, hori da. Bai, azken finean hori, mendiko beso bat.